Eta zuko lane ainarik eta ez tozu ezetu? Neukeme, hemen bai, hor aberatzen etzia, ainia, zurri, txantzitze, aina freska. Eta gero, aina zeka, eskondu zenean, bera hortxe bizitzea zan horikaz. Eta hori aina zeizeten zan, berak bulerra emoteko umeri ez da? Berak ere umia, azten dauen Andria, bulerra asko duki, eta horrek aberatzak zera ondo gorputze eukitxearren, ez euen euki gorputzona amak. Eta hainiak, ama, edo beran umia, eta besti azte zitzuzen, eta hortxe, egon zan, besti eskondu zenean bere hortxe egon zan hainian alabia bizitzen. Diru eukizerian, lehize eta, Bai. Eta bat esan dozu aina freska eta beste aina seka. Aina seka da gobernetan deuena. Baina, aina freska da emoten deuena, noperan umiagaz batera. Eba diru atarateko noperan umiazten dauela batera. Pagaitzeakon, ez da? Baina, posibilidea dekonak ez nia. Asko kesteko ez dira, bulerrak eukiarren,